ikusten duen gugan ere gertatu dena, mugimendua dagoela afektatuta, eta egia da alde batetik lortu dugula elkarrekin jarraitzea, nik uste praktikara eraman duguna, behin eta pasako talde feminista bat egizun niona presentziala politikoa da, aurrez aurrekoa politikoa da, eta hori benetan praktikara eramaten ari gara eta emakume asko esaten diezu, ez du, elkartu behar gara, hori da gure modua resistitzeko, elkartu behar gara eta behintzat egon elkarrekin, eta hori egiten ari gara nik uste dut ondo, baina nik uste dut feminismoa momentu honetan, pentsatzen badu Euskal Herriko feminismoa ze ekarpen egin ditu, zaintzaren arloak eduta, eta gero baritzen godu horretaz ez da, zaintzaren arloak eduta, nik ez dut ikusten gogoeta feminista edo orokorrean, gizarte mugimenduan gogoeta nagusi bat, zientziaren inguruan, osasungintza publikoaren inguruan, bai, egoitzen gaia, bai, egoitzen gaia, osagetzen gaia oso nabarmena izan da, baina orokorrean ez dut ikusi, ez dut ikusten, ez dakizuek ados egongo zarete, oso kokatuta mugimendua gaur egun funtsezkoak diren gaietan, ez dut,